Gonbidapena! Gaur neska guaiak bere etxean jai guai bat ospatuko du. Gonbidatuta zaudete jai guai horretara. Basen behintzaleok entzun da zue! Gaur arratsalean neska guaiaren etxean jaia daukagu. Nola? Ez dakizue nor den neska guaia? Ba, entzun, ze gaurko ipuina guai! Basoan bizi diren guztiak urduri zeuden. Ze arratsalde horretan neska guaiak bere etxean ospatuko zuen guai fiesta. Pozarren, neska guaiak bebai antze zegoen bere etxean dana paintzen. Eta antzegoela bapatean kas! Ai, nire gonbidatuak izango dira! Ai, ze guai! Eta atea zabaltzera joan dan. Kaixo, neska guai! Sorgina zen. Begira, zure jai guai honetara etorri naiz eta begira, ekarri dizkizut sagutxoen izatzak. Karamelu saltzan, ze gozoak! Nola? Baina zu? Basoko sorgina zara? Animaliak jaten dituena hori ez da batere guaia, ez. Gonbidapena ez zen zuretzako. Tira, alde bendik, Juan zaitez. Bagonoa. Eta sorginak alde egin zuen. Handi gutxira... Kas! Ai, nor izango ote da? Nire gonbidatuak izango ote dira. Ai, nor da? Kaixo, neska guaia! Hemen gaude basoko animaliak eta etorri gara zure jai guai honetara. Begira, ekarri ditugu eszenarioak eta ekarri ditugu intzaurrak, ze gozoak! Zuek? Nire jaira, bai, etorri gara eta, zu ez zirateke guapago egongo gona berdeagaz? Baina zuek zarete animali horiek beti zaudetena beste ongan gauza txarrak esaten? Gu ez? Bai, bazarete. Eta zuek ez zarete batere guaiak. Zuek ez zaudete nire jaira gonbidatuta. Alde mendik, ez zaituztet ikusi nahi. Aio! Bagoaz. Eta alde egin zuten. Handi gutxira... Kas! Ai, nire gonbidatuak izango dira, gonbidatu guaienak, oize ondo. Atea zabaldun, bai, nor da? Kaixo, ni otzoa naiz eta zure jai guai honetara etorri naiz. Begira, gaietatzoak ekarri ditut. Gaietatzoak? Zu, otxoa, gainera zu ezara, otxoa arrunta. Zu zara, atxo zaharraz janzten den otxoa. Hori ez da batere guai, ez. Gonbidapena ez da zuretzako, beraz, etxe honetatik ospa. Badoz. Eta alde egin zuen. Nire gauzak ondo ingo ditut, jaia zegoen guai baino guaiago, eta handi gutxira... Kas! Ai, nire lagunak izango dira, guaienak, ia. Nor da?
kaixo neska guaia. Baina zu, ogroa zara, bai, ogroa naiz, eta begira, hemen ekarri dut. Hor, lakuan topatu ditudan gauza batzuko lakateko, zure jai guaienera ekartzeko. Baina, ez? Zu ogroa zara eta zenolako kiratza botatzen duzun eta hori ez da bat ere guaia, ez. Alde hemendik, ai, ez gerturatu mesedez, alde, ospa, ez zaitut ikusi nahi. Ez nauzu ikusi nahi, banua. Eta alde egin zuen. Bueno, nik bakarrik ospatuko dut nire jai guaia. Ze ondo pasatuko dudan... Neska guaiaren jai guaia nahiko aspergarria zen. Eta orduan, neskak entzun zituen ahots batzuk. Leihotik begiratu eta antze, bere etxearen azpian, basoko guztiak zeuden. Aizuek, joan zaitezte hemendik molestatzen ari zarete, Molestatzen ari garela, neska guaia! Zatoz gurekin ona eta ospatu guaz, jaia! Nik zuekin zuek nazkagarriak zarete. Guk nazkagarriak? Zu zara nazkagarriak, ze baztertu egin gaituzu, bakarrik gure izaeragatik. Nik? Baztertu zuen izaeragatik? Bai noski! Gu geu izateagatik baztertu egin gaituzu, adibidez, nire izaeragatik baztertu egin nauzu. Bai, eta nire itxusia izateagaitik. Bai, eta guri auskalo zergaitik, baina... Eta ni ezberdina naizelako, esan zuen otsoak. Horregaitik baztertu egin gaituzu. Baina normala zuek ez zarete bat ere guaiak. Neskatza, gu garela, naskagarriak. Aizue lagunak, itxeron hemen, ze neskatzari zeo zer erakutsi behar diot. Eta sorgina neskatzaren etxe barrura sartu zen. Handik gutxira, berriro ere irten zen. Bueno, konponduta, neskari zeo zer irakatsi diot. Etorri, sartu bere etxera, berak gonbidatzen zaitu eta... Etxera sartu eta antxe etzegoen neska. Tori, neskak eskaintzen dizkizue pastel hauek. Zegozoak. Bai, zegozoak. Eta, gustatu zaizue ipuina? Baina, itxoin, horretzen bukatu. Handik gutxira, neska irten zen. Aizue parkatu, txokolatea ez nuden topatu eta trasterora joan behar izan naiz. Baina, banago hemen, Oi, neskatxa, gaieta hauek oso gozoak daude, Bai, mil esker gonbidapenagaitik, zu bai zarela guai. Ni guai naizela? Ez, zuek zarete guaiak eta mil esker sorgina, ze irakatsi didazu guai zarela bakarrik besteon gauza guaiak ikusten dituzunean. Eta mil esker sorgina nire jai aspergarri hau jai guai baten bihurtzearren. Orain bai, gustatu zaizue gaurko ipuina? Ez ahaztu, zuek bebai guaiak zarete, baina badakizue guaiak izateko jendea ondo tratatu eta astero, Oizmendi Telebistan, bazen behin saioa ikusi. Nahi duzu erean, gure web orrian. Eta beti bezala, nahi badozu zure ipuina entzun, bidali eta nik kontatuko dizut. Aizue, urrengo egunerarte agurtzen gara, guai esanez, agur!